Grabatzen ari garen unean gaueko 9:25 gutxi diren honetan, Jakak eta Martijak Peña eta Zabaletaren aurka Altsasuko Burunda pilotalekuan jokatu duten Masters CaixaBank txapelketako playoffetako bigarren norgehiagokaren analisi egingo dugu. Peña eta Zabaleta ziren favorito eta pronostikoak nabarmen bete dituzte, 22 eta 17 irabazi baitiete Jaka eta Martijari. Honen ondorioz, jada Masters CaixaBank txapelketa honetako bi finalerdiak erabaki dira. Hemendik 3 astera jokatuko dira Nafarroa Arena pilotalekuan. Batetik Altuna eta Iztu eta Zabala eta Imazen aurka arituko dira, bestetik berriz Peña eta Zabaleta Peio Etxeberria eta Mari Ezkurrenaren aurka. Biak alabiak urriaren 4an ostiralez izango dira, oraindik ere norgehiagokaren ordena jakiteke dagoen honetan. Partidari dagokionez, gogoratuko dugu batetik Jakak eta Martijak ez ziotela amaiera ona eman, Ligaxkari 22 eta 8 galdu zuten Lekeition Laso eta Arangurenen aurka. Aldiz, guztiz kontrakoa gertatu zitzaien Peña eta Zabaletari, oso modu duinean eman zioten amaiera lehen fase horri, 22 eta 7 irabazi baitzieten, hauek ere Lekeition Larrazabal eta Rezustari. Gaurko norgehiagoka honetan baina gauzak oso bestelakoak izan dira. Oso estu joan da norgehiagoka, partida osoan zehar esango dugu. Inongo momentutan ez da egon garbi nork irabazi behar zuen. Egia da urdinak puntu bat freskoago ere ikusten zirela Peña eta Zabaleta kasu honetan, baina bestelakoan ez dugu bat ere nagusitasun nabarmenik ikusi. Jose Javier Zabaleta ere atzeko kuadro horietan nagusitu da orokorrean, baina ez nabarmen, eta Julen Martijakoiko moduan berme handiarekin eta ongi eutsi dio norgehiagokari, baina egia da lehen etenaldira 12 eta 10 emaitzarekin iritsi direla, eta hor partida oso gogorra izan da. Alde batetik Erik Jaka oso parte hartzaile bat ikusi dugu. Esan dugu Jose Javier Zabaleta gaurkoan ez duela beste partida batzuetan izaten duen nagusitasun hori izan, eta horrek bide eman dio Erik Jakari egin batean aurrean apur bat jokoa irauli ahal izateko eta Jon Ander Peña deseroso sentiarazteko. Jon Ander Peñak ere ez ditu abagune garbiak izan, egia da tanto oso on batzuk ere amaitu dituela Tolosarrak eta partida ona jokatu duela, baina orokorrean ez du abagune garbirik izan, eta lehen zati horretan batez ere Jaka izan da protagonista, naiz eta bi aldiz hiru tanturen aurretik joan diren Peña eta Zabaleta biak alabiak oso ongi jokatu dute. Batez ere Jose Javier Zabaletaren hasiera azpimarratu behar dugu hor. Jose Javier Zabaletaren hasiera oso ona izan da. Zergatik? Normalean Jose Javier Zabaletak erakustaldia atzean ematen du. Atzelari jotzailea da, pilota askotan baldin eta 3-4 kuadrotik hartzen badu errebotean jartzeko gaitasun handia dauka, bai frontiserdian jota baita altuera emanda ere, baina gaurkoan hor aurrean izan dituen pilotetan jokaldiak egitera ausartu da, Jakari jokatzera, eta baita ongi jokatu ere. 3 tantu egin ditu hor aurrean, zein baino zein ikusgarriagoak, Dejadaren bitartez moztuta, eta hasieran horixe izan da gakoetako bat. Gerora 12 eta 10 esan dugu iritsi direla lehen dabiziko zatiaren amaiera horretara, eta horrerik Jakaren jokoa ere azpimarratu behar da. Erik Jakak naiz eta ez dituen bigarren, hirugarren kuadroan errematerako aukera asko izan, oso partida ona jokatu. Peñari oinetara askotan jokatu dio, aurrean ere jokoa iraultzen saiatu da, Julen Martija seguru batekin, baina noski Zabaletan min handirik ere atzeko kuadroetan egiten ez ziona, eta horren ondorioz aurrean Jakak jokoa irauli ahal izan du, ez behar bada nahi bezain beste, baina nahiko ongi aritu dela esan genezake. Eta gero 15 arte oso berdinduta joan da partida. Zabaleta pixkanaka goraka zetorren, baina Julen Martijak ere nagusitasun apur bat erakusten zuen tarteka, behartzen zuen atzeko kuadro horietan Zabaleta, baina azkenerako lehenengo ustu direnak eta lehen zatian hor ikusi da Zabaletaren nagusitasuna
Naiz eta ez beste batzuetan bezalakoa izan, Zabaleta nagusitu dela eta Martija apur bat bete egin dela lehen zati horretan, eta alde horretatik gero hori 18 eta 15 horretatik aurrera funtsezkoa izan da, Peñak pare bat tanto amaitu ditu ederki, eta jakari zer gertatu zaio 18 eta 15 horretara arte, momentu garrantzitsuetan pare bat hiru akats egin ditu, eta horrek erabat kondenatu egin ditu gorriak. Partida oso ona jokatu du, baina momentu garrantzitsuetan ez du asmatu jakak, eta hor asmatu egin behar izaten da, eta horren ondorioz Peñak eta Zabaletak garaipena eraman dute, 22 eta 17ko emaitzarekin. Hala ere nik uste eri jakak eta Martijak pozik egoteko motiboak badituztela, noski galtzea inoiz ez da gustagarria izaten, baina Peña eta Zabaleta beti gora nabarmen datorren bikotea da. Jose Javier Zabaleta gogoratuko dugu udaren zati handi batean minartuta egon dela, larri sailkatu dira playoffetara ere, baina sailkatu dira, eta orain puntu honetan txapela irabazteko hautagai nagusiak, edo nagusietako batzuk behintzat, Peio Etxeberria eta Mari Ezkurenarekin batera badira Peña eta Zabaleta. Beraz, partida honen ostean sekulako Masterseko finalerdiak geratu zaizkigu, hori ere ederra izango da, eta noski kirolunean hementxe izango duzu. Hauxe beraz, gaurkoz esan beharrekoa, hurrengoan gehiago izango duzu, bitartean izan agur.